Kaixo, ni Aitor naiz, aereduan ikasi dut. Eta bueno, ba, nire oinarrizko ikasketak bukatu nitunean, bakarri erderatz hitz egiten nuen. Orduan, bueno, ba, administrazioak ez zuen bermatu nire eleanistasuna, ezta. Orduan, bueno, ikasketak bukatuta gero, nire kabuz, hasi nintzen euskara ikasten eta horrek suposatu zuen niretzat, ba bueno, ba bai ekonomikoki gastu handiak eta gero denboraletik bai. Hori gerta ez dadin, ba nire alabak ereduan matrikulatu ditut eta bueno, gaur egun nire alabek ondo erraz hitz egiten dute, bai erreraz, bai euskeraz eta erreztasun handiz dakate hirugarren hizkuntza ikasteko. Eskerrik asko. Ahlan, ismi Fuzia wa ana min al-Jazair, umtil al-Jaliya al-Arabiya allati tuqimu huna fi Vitoria Gasteiz. Wa ladayya awladi yadrusuna huna bil-lugha al-Baskiya wa ana jiddu fariha bima بما يقدمونه وأنا أدعمهم. سكيري كاسكو. شكرا. Yo soy Cristian, soy argentino, vivo en Gasteiz y como cada año voy a matricular a mis hijos en euskera y animo a todos los padres y madres a que hagan lo mismo. Kaixo, ni Asaitz deitzen naiz. Eta bueno, nik de ereduan ikasi nuen. Nik nire garaian etxean txikian nintzenean ikasi nuen euskeraz. Eta hortik esaten denaren kontrara, nik ikastolan ikasi nuen gazteleraz. Gaur da eguna, zeinetan nik bi hizkuntzak ondo menperatzen ditudan, eta gaur da eguna baita ere, urte askoren buruan eta Gasteizeko errealitate nahiko erdaldunean, nire lagunekin, hau da, ikastolako lagunekin, ohikoa izaten dela euskeraz hitz egitea. Eta hau ez da izaten oso ohikoa. Berez soilik de ereduan ikasi duten jendearen artean ematen da errealitate hau edo borondate handiarekin eta lan handiarekin euskera ba, bere hizkuntza bezala gerora hartu duen jendearen artean. Beraz nik animatzen dut ditut guraso guztiak aurrak de ereduan matrikula ditzatela. Bai etorkizuneko beraien herria euskalduna izateko ba, garantia bakarra delako. Beste hizkuntzekin, nik uste dut beste ereduekin lortuko estena. Lasai gazteleraz ikasiko baitute. Ni Gorka naiz, bueno, nik A ereduan ikasi nuen, eta sekretatu zitzaidan niri, ba, prozesu hori bukatzean, ikasketak bukatzean, ba, euskaraz analfabeto hutsa nintzela. Orduan hau dela eta ba, hasi behar nintzen euskara ikasten nire kabuz. Nire semeekin ba, nik uste dut hau ez dela gertatu behar eta horregatik ba, nik animatzen ditut guraso guztiak bai, bere seme alabak de ereduan matrikulatzera. Ez bakarrik euskaraz ikastagatik, nik uste dut honekin askoz erreztasun gehiago izango dituztela ba, beste hizkuntz batzuk ikasteko.